Datuen babesa, astapenak. Kaixo, hauxe duzu lehen bideoa datu pertsonalen babesari buruzko bideo sorta batekoa. Bideoen bidez, datuak babesteko araudiaren oinarrizko alderdiak azalduko ditugu. Honako hauek zehatz mehatz, datu pertsonala zer den, zein datu tratamendu dauden, zein diren figura nagusiak, eta zer printzipio eta eskubidek zuzentzen duten datuen babesa. Jardunbide egokien adibideak ere azalduko ditugu, eguneroko lanean baliatu ditzazun. Gaur ikusiko dugu zer dela eta babestu behar ditugun gure datuak, zergatik jotzen den datuen babesa funtsezko eskubidetzat, eta zer arauk arautzen duten babes hori. Amaitu aurretik, ideia nagusiak azpimarratuko ditugu, hasiko gara? Zer dela eta datuak babestu beharra? Historian zehar, informazioa eta haren erabilera garrantzitsuak izan dira beti erabakiak hartzeko orduan, gobernuek eta enpresek jakin badakite informazioa boterea dela. Azken hamarkadetan ordea, izugarri garatu dira informatika eta digitalizazioa, eta horrenbestez, informazioa modu zehatzagoan, fidagarriagoan eta berehalakoan lor daiteke orain. Gero eta datu gehiago uzten ditugu bidean. Datu horiek definitu egiten gaituzte, esaterako ikusten ditugun egunkariak, gure helmuga turistikoak, kontsumitzen ditugun produktuak, eta bar. Datu hori, gure aztarna digitala esaten zaie. Konputazio ahalmena eta interkonexioa handitu direnez, orain errazagoa da datu kopuru handiak arin eta azkar tratatzea. Gainera, adimen artifizialaren garapenaren ondorioz, datu horiek elkarrekin lotu daitezke, eta duela 10 urte eskas pentsaezinak ziren informazio ereduak eskuratu. Dudarik gabe, aurrerapenek onura handiak ekartzen dituzte guztiontzat. Gure egunerokoan oso zerbitzu baliagarriak erabilditzakegu, ala nola jakitea zertan den trafikoa une oro edo zein den gure helmugara iristeko biderik azkarrena. Bestalde, enpresek kudeak eta hobetu dezakete bezeroen portaerak ezagututa. Adibidez, supermerkatuek gure erosketa saskia aztertzen dute eskaintza hobetzeko eta gure produkturik gogokoenak izateko beti. Administrazio publikoek ere hobetzen aldituzte beren zerbitzuak, izapideak erraztu egin dira, eta oroar, etzaigu eskatzen administrazioaren esku dagoen informaziorik. Osasun arloan, adibidez, gure datuak prozesatzeko aurrerapenei esker, gure neurrira eginiko tratamenduak arditzakegu, gure gaitzetarako eta gaixotasunak prebenitzeko. Baina, eta arriskuak, hainbeste informazio eskura izateak baditu eta arriskuak. Ikusi bezala, bizitza errazten digu informazio asko edukitzeak eta informazio hori erraz eskuratu ahal izateak. Hala ere, datu pertsonalak oker edo legez kontra erabiltzeak ondorio larri eta konponezinak sor ditzake. Ikus ditzagun datuen segurtasunarekin lotutako zenbait arrisku. Demagun norbaiti mailegua ukatzen zaiola, bankuak sare sozialen bidez hauteman duelako gaixotasun larria duela. Edo esaterako, suntxitu gabeko espediente medikoak agertzen direnean ospitale bateko edukiontzietan. Eskola jazarpena dagoenean ere, mezu, argazki eta bideo pribatuak zabaldu daitezke. Batzuetan, datu batzuek, itxuraz tentuz hartzekoak ez diren arren, egoera arriskutsuak sor ditzakete. Demagun, genero indarkeriaren biktima baten ordutegiak eta lanlekua argitaratzen direla eta erasotzaileak informazio hori eskuratzen alduela. Horregatik, gure datuak zuhur tratatu daitezen nahi dugulako, besteen datuak ere kontu handi-handiz tratatu behar ditugu gure egunerokoan. Eta horretan laguntzeko, datuak babesteari buruzko araudia daukagu. Oreka egokia aurkitzeko pertsonen informazioaren erabilerak dakartzan onuren eta arriskuen artean. Datuen babesa, oinarrizko eskubidea. Esan bezala, datuak gaizki erabiltzeak ondorio oso kaltegarriak izan ditzake pertsonentzat, eta horrexegatik erabaki da datuen babesa funtsezko eskubidetzat hartzea. Gure ordenamendu juridikoan dagoen onarpenik eta babes mailarik handiena da, eta hala jasotzen da bai Espainiako Konstituzioan eta bai Europar Batasuneko oinarrizko eskubideen gutunean. Eta zein dira datuen babesa garatzen duten arau nagusiak? Oinarrizko eskubidetzat hartzeaz gain, beharrezkoa da araudi bat egotea datuen babesaren edukia garatu eta zehaztuko duena. Gaur egun bi arau nagusi daude. Datuak babesteko erregelamendu orokorra, 2016koa. Europar Batasuneko erregelamendu bata eta zuzenean aplikatzekoa da, Batasuneko estatu guztietan.
eta 2018ko lege organikoa, datu pertsonalak babesteari eta eskubide digitalak bermatzeari buruzkoa. Lege horrek osatu eta garatu egiten du erregelamenduak araututakoa. Datuen babesa bereziki tentu zartzekoa da eremu jakin batzuetan, hala nola osasungintzan, hezkuntzan edo ogasunean. Alor horietan arau sektorialak aurki ditzakegu, araudi orokorra zehazten dutenak. Garbi ulertu beharra dago, araudiaren xedea ez dela informazioaren erabilera debekatzea, zailtzea edo oztopatzea. Asmo bakarra du, erabilera horrek pertsonen eskubideak eta askatasunak errespetatzea. Ideia nagusiak. Bukatzeko, orain arte ikasitakoa ideia nagusi batzuen bidez ikusiko dugu. Gero eta informazio gehiago dugu, eta gero eta gehiago erabiltzen dugu, eta horrek onura ugari ekartzen ditu, baina arrisku larriak ere bai, desegoki edo legez kontra erabiltzen bada. Horregatik, datuen babesa funtsezko eskubidetzat hartzen da. Hau da, gure ordenamendu juridikoan dagoen onarpenik eta babes mailarik handiena du. Datuen babesaren gaineko bi arau nagusi daude, datuak babesteko erregelamendu orokorra eta datu pertsonalak babesteari eta eskubide digitalak bermatzeari buruzko lege organikoa. Datuak babesteko arauen helburua da, datuak egoki erabil daitezen, pertsonen eskubideak eta askatasunak zaintzeko asmoz. Espero dugu eman dizugun informazio hau argia izatea eta zure egunerokoan baliagarria izatea. Mila esker! Eta gogoan izan, datu baten atzean, zu bezalako pertsona bat dago.